Hendaia biltzen taldeko hautetsia naiz, egungo udal gehiengoan. Taldian, beste eragile batzuekin batera, berdintasunaren eta parekidetasunaren alde lan egin dut. Eta emazteek pairatzen duten bortizkeriaren eta diskriminazio ororen aurka borrokatu naiz. Eta borroka horretan segituko dugu. Prebentzio politika garatu behar dugu bazterketa jarrerak eta bortizkeriak saihesteko. Bai eta errespetu, elkartasun eta berdintasun balioak sustatzeko ere. Politika sozialak gainera, hainbat pertsonaren babesa segurtatuko du. Besteak beste, bortizkeria matxistaren biktimak, bortizkeria sexista edota sexualen biktimak, eskola jazarpenaren biktimak. Hendaiatik pasatzen edo Hendaian gelditzen diren migratzaileek, adin txikikoak ala helduak izan. Eta hori dena aintzina eramateko, udal zerbitzu bat plantan emango dugu. Berdintasuna eta parekidetasuna sustatzeko eta diskriminazio oro borrokatzeko. Xede argia dugu, aukera berdintasun erabatekoa lortu arlo guztietan. Gure taldeak ardura ere eman digu nolabaiteko ahalmen urritasuna duten pertsonen aldeko politika hau plantan eman dezagun. Lehentasunezko lana behar da izan, denentzat hiri hurbileraza eta irekie eraikitzea, edozoin direla ere norberaren desberdintasunak. Edonolako ahalmen urritasuna duten pertsonak integratzeko, baitezpadakoa da legedia eta araudiak horren laguntzea. Alabainan, egunerokotasunean gauzatzen da benetako integrazio, gutariko guzion implikazioaren bitartez. Egunerokotasunean, hobeki bizitzeko guztien autonomia segurtatu behar dugu. Eraikin kulturgune, aisiegune, garaio eta komunikazio guneetan sartzeko eta ibiltzeko munduak emanez. Orain arte, herrian egindako guziak hobetzeko eta garatzeko elkar bizitza desberdintasuna ororen gainetik lehen karta sinatzea proposatzen dugu. Egunerokotasuneko arlo guzietako eragileekin batera. Karta hori, sinatuz ekintza zehatzak plantan ematea eta mobilizatzea engaiatuko gara. Nolabaiteko, elbarritasuna duten personek herrien biziarekin guztiz bat egin dezaten. Kartak honako hauek hartuko ditugu kontuan. Informazioa, entzutea, harera, hobeki elkar ezagutzeko eta ulertzeko eskubidea. Hendaiako edozoin lekutatik edozoin lekutara joeteko eskubidea. Enpleguaren eskubidea, bizitegiritako eskubidea, ezagutzarazteko bizi eskubidea, osasunerako eskubidea, eta kultur, kirol, aisialdi eta bestearako eskubidea. Etorkizuna, elgarrekin eraiki, hiri eunetik inklusiboa lortzeko, modu horretan lankidetzan aritzen ahalko gara tokiko elkarte eta erakundeekin. Biziki lotua naiz Hendaiari, bertan sortua naiz eta hasi. Eta bertan izan naiz eskolan eta lanean azken 20 urtean. Gaur Hendaia biltzenen hautagaiak sustengatzen ditut, haien egitasmoa kontuan harturik. Enpleguaren arloan, bai eta linguistiko, kultural eta sozialean. Balio horiek guztiak biziki garrantzitsuak dira gure aurren etorkizunerako.